Bai, eskerrik asko, Jose, bueno, lehenik eta behin, azpimarratzea, azken batean eurek direla gaurko prentzaurrekoaren protagonistak, ze gaur aparka sistema aurkestera etorri gera. Nik bakarrik azpimarratu nahiko nukena zera da, jakin bat gugu aurreko legealditik, nolabait udal talde gobernutik bultzatzen ari garen hiri ereduaren barruan jarduera ekonomikoa garrantzi handia daukala. 2007an egin genuen legealdi planean ja azpimarratzen genuen bide horretatik nahi genuela joan, azken batean gainditzeko Getxok daukan perfil residenzial hori eta Getxon ere jarduera ekonomikoa sustatzeko helburuarekin are gehiago 2008an krisia sartu zenetik. Eta hor daude, martxan jarri ditugun hainbat proiektu estrategikoak, hor dago adibidez Bizkaitik Fundazioaren ezagutza zentroa, hor dago ere martxan jarriko dugun elkartegi berria aretan, eta hor daude ere martxan guretzako oso importante eta ezaugarria den Getxon eta nik uste referentea garela gure inguruan laugarren sektorearekin martxan jarri ditugun ekimenak, eta hor dago lantegi batuarekin martxan jarri genuen digitalizazio zentroa edo faduran dekogun ostalaritza zentroa eta bar, eta hor dago, eta hori azpimarratu nahiko nuke, gaur egunean Emausekin nolabait zentro berritzaile hau jartzeko apostu sendoa, martxan jarri zuen apostu sendoa udalaren aldetik. Gogoratu, udalak nolabait infrastruktura logistika hau martxan jartzeko inbertsio potentea jarri zuela martxan, nahi dugulako, nahi genulako eta nahi dugulako laugarren sektorearekin lan egiten. Denok dakigun moduan laugarren sektore hori perfil sozialuka ezina dauka, azken batean nolabait bertan lan egiten duten pertsona perfil berezia daukate, hau izuzen ere merkatuan sartzeko arazoak dituzten pertsonak eta bar. Beraz, perfil soziala alde batetik guretzako oso importantea, baina beste aldetik ere dinamizazio ekonomikoaren aldeko apostu garbia, hain zuzen ere proposamen berritzaileen bitartez. Hau da, jarduera ekonomikoa bai, baina etorkizuna daukan jarduera ekonomikoaren aldeko apostu garbia. Talde horretatik, beraz, nire eta gure postasuna adierazi nahi dut argi eta garbi, ikusten dugulako, kasu honetan, mugikortasun iraunkorraren zentro honen aldeko apostua ja emaitzak ematen ari dela, eta emaitza gainera potenteak, berritzaileak eta etorkizuneko proposamenak. Beraz, jarraituko dugu laugarren sektorearekin lan egiteko apostu horrekin, eta alde horretatik berri izaten dut. Bueno, nik zorionu nahiko nuke noski Emaus, nolabait proposamen berritzaile hau aurkeztu egiten duelako eta ikusten delako gainera etorkizuna daukala bide hau, hain zuzen ere mugikortasun iraunkorraren esparru hau, eta animatu horretan jarraitzeko noski, ez da.